Esateko, e, eh, ba, bueno, ba, Iruñan aldaketa bultzatzeko izan den ausardia faltak batez ere adirazten duena, da, bueno, batetik eh, Iruña aldatzen nahi dela, Iruña jada e, eh, aldatu dela, eta gainera aldaketa horren burua, aldaketa horren lidergoa Euskal Herria Bilduk eramango duela gure proiektu geldi ezina delako. E, Horrezegatik izan ditugu Iruñaan e, Euskal Herria bildu inoiz izan dituen emaitzarik oberenak. Sortzi zinegotzi izatera heldu gara eta momentu honetan jada begiratzen diogu, begietara eskuinari. Eta gainera askotan esaten dugun bezala deu gara alternativa bakarra deu gara gobernu. Udalgobernu aurreraakoile eta ezkertier Iruña bultzatzeko aukera. Horrezegatik oso urduri daude. Ez, azken finan erakutsi dugu eta akutsi genuen e, gobernatzeko beste modu bat, badagoela modu jatorra modu zintzoa, eta gainera jendearen bizi modua hobetzen duena, eta ez norberaren patrikak besterik. Eta gainera badakitelako iristen garenean iritsiko garela bertan gelditzeko. Iruñan berriz beste batzuk nahiago izan dute bidea eskuinari ustea, eta modu hortan hautsi dituzte jendearen ilusioak, milaka pertsonen ilusioak. Baina guk jende horri berari esan nahi diogu, helarazi nahi diogu beste mezu bat. Uztaiaren hogeita iruan beste aukera badagoela. Eta e, aldaketari bidea itxi nahi dutenek jarreraz aldatu behar dutela. Behar dugula, baita, Estadu Maiako instituzioetan ere Euskal Herria Bildu indartsuago eta erabakigarriagoa. Beraz, Uztaiaren hogeita iruan ezin dira etxean geratu boska ezkertiarrak eta soberaniztak. Historiaren izpiloaren aurrean gaude eta momentu honetan ere presentzialki edo korreoz alturan egon behar dugu. Beraz, momentua da erakusteko herri e, hau bizirik dagoela bere futuroarengan gan sekulako itxaropena badugula eta noski jendearen ongi izatea priorizatzen dugula. Egiten dugu esaten duguna eta esaten dugu egiten duguna. Beraz, e, garai bateko denbora horiek nun gure boskak baztertzen ziren, nun begirunez tratatzen ezgintuzten geratu behar dira atzean. Bukatu da bestaldere batera begiratzea. Dezia, Eh, hablando brevemente de, de Iruña, de mi ciudad, que la falta de valentía que demostraron quienes eh, pusieron límites, quienes cerraron la puerta al cambio, lo único que hicieron, lo único que han dejado bien claro, lo único que no se puede ocultar ya es que Pamplona está cambiando, que Iruña ya ha cambiado. Por eso. Hemos tenido en Iruña, Herria Bildu, los mejores resultados de toda su historia, con ocho concejales, concejalas. Estamos mirando ya a la cara, miramos a los ojos, a la derecha. Y somos la última, la única, perdón, alternativa real capaz de garantizar un gobierno de izquierdas y plural en Iruña. Por eso están tan nerviosos, porque hemos demostrado que otra forma de hacer las cosas es posible y que esa manera de hacer las cosas lo que trae consigo es la mejora en la calidad de vida de las personas y no el bolsillo de cada cual. Y porque saben que el día que lleguemos nos quedaremos. En Iruña ha habido quien ha preferido abrir el paso a la derecha, en vez de corresponder a la responsabilidad que ha demostrado Euskal Herria Bildu en todas las instituciones. Y por ello, con ello han frustrado las ilusiones de miles y miles de personas. Pero a esas personas, a esos miles de personas, les decimos de nuevo, alto y claro, que el día 23 de julio hay otra oportunidad, que quienes cierran, quienes quieren cerrar las puertas al cambio, tienen que rectificar su postura, que tienen que elegir entre cambio o regresión, que necesitamos también en las instituciones del Estado una Euskal Herria Bildu más fuerte y más decisiva todavía. Porque hacemos lo que decimos y decimos lo que hacemos los tiempos en que nuestros votos eran despreciados, los tiempos en los que no se nos trataba con respeto, se han... Acabado y se ha acabado también el tiempo de mirar a otro lado. Por eso les decimos, decimos una y otra vez, que el 23 de julio, si no quieren taza, taza y media.